Kaixo berri ere, honen kontan ditugu luzaketa batzuk, bai? Orduan, luzaketak beko atalenak. Hasiko gara abduktorekin. Jungo hanka zabaltzen, pixkaterik itzeekin nahikoa, Izkarra zuzen, eskuak erdian, hartu arnazela sai, botatzean makurtu burua bere bilu bizkarra eta eskuak eraman aurreraka. Jun besoa luzatzen poliki-poliki iristen zaten arte. Nabaritzean ingletako zonaldean tensio pixka bat aguantatuz gehiago behartu. Nabaritzen bazute tensio gehiagi dagoela, askartu pixka bat. 10-15 segundukin aguantatzeekin nahikoa. Eta gero itzuli, hasierako egoerara poliki-poliki. Erripikatu beste behin, hartu arnazela sai, eta prestatuenen botatzean hasi berriro errepikatzen, aduktorea luzatzeko. Eraban eskuak alde zuten arte. Gero jungo gara, hankak adibidez, bikiak luzatzen. Hanka bat luze, bestea flexionatuta. Berri jungo gara, makurtzen burua, biribiltzen bizkarra. Poliki, arnaz botatzean juten zait eskuak urbiltzen taloiera da oin puntara. Ez bazate iristen ez kezkatu. Urbiltzen zoazten eginean, nabaritzen bazute tensio pixka bat, bikian, aguantatu. Taloia, kanporaka, bale? Arnaz altzerakoan berrezkun urruntzen, altxatzen burua, poliki-poliki, biribil bizkarra zuzen jarri arte. Eta gotezate, alatzen. Berriro berdina, bestaldera. Ingo zute, harriketa bakoitza bializ, bale? Bigarrenean beti, segurazki izango zute pixka gehiago luzatu. Jarretu kontrolatzen arranzketa, geldo eta sakona. Bukatzerakoan, gutxo gara 10-15 segunduekin nahikoa. Baina, behar bat zuten bora gehiago, aguantatu dezakazute. Hasiko gara kasuntak kuadrizeps. Izterren aurreko alearekin. Horren adibidez, bi hankak flexionatuta. Ezkerreko oina eskubiko belaunera, bai? Eta beste oina atzean. Ipurretikan gertu. Eskuak atzean, hartu arrantzela sai. Egora honetaz bazuten nabaritzen tensio pixka bat izterren aurreko alean, aperetu kondoak lurrean. Nire kasuan nik oain ja nabaritzen pixka bat. Pixka nabaritzakin nahikoa. Ez badin bada kasu berdina, aperetu barko zenukete bizkarra lurrean ere. Denbora batez luzatzen egonta gero, guten gara altzatzen poliki-poliki, kontu handiz, mantendu dugu hankak modu berdinean, baina kasunetan jugo gara ezkerreko iskiotibelak izterren atzeko aldean luzatzen. Orduan kasunetan, atzarak eraman beran aurreakagoaz. Poliki-poliki, hurbildu kokotxa lurrera, apetu eskuak lurrean, haien abetuko zute pixka bat, ez asko ez da, baina pixka nabetzekin nahikoa. Eta gero ingo berdina bestaldera, gatuko guanken egoera, kasu honetan eskubiko oina ezkerreko belaunekin elkartu, eta ezkerreko oina ipurretikan gertu, glutean ondoan. Gute zate berriro kuadritzen, izterren aurreko aldea luzatzen. Poliki-poliki bakoitzazun erritmoan. Eta kasu honetan ere, errepikatuko zenukete bi aldiz. Baina, segidan egin gabe, jute zate txandakatzen. Eta horrego aldean berriro, iskotibelak, izterraren atzeko aldean, tensio pixka bat. Ez bazute pixkat kokotxa urbiltzeakin nahikoa, ez bazute nabaritzen, urbildu barko zenukete pixka gehiago. Gero poliki-poliki jutezat altxatzen. Iskotibelak luzatzeko beste modu bat, gluteokin batera, jartzen zate hankak
flexionatuta, bai. Orduan, adibidez oin bat, eskubikoa, ezkerreko belonen gainean, vale? Hurbiltzen zoazte aurpegia oin hortara, eta nabaritu behar zute, kasu honetan, izterrean, atzeko aldean eta ipurdian, gluteoan. Ez bat zuten nabaritzen, hurbildu beharko zenukete pixka gehiago aurpegia, sudurra, oin hortara, kasu honetan eskubiko oinera. Gero jotezate urruntze eta lasaitzen, eta latzen. Miakak flexionatuta, poliki jun hurbiltzen, batean mugitu gabe, bestela min hartuko duzute. Eta bukatzerakoan, lasaitu, eta honekin nahikoa, eskerrik asko.